Gaurkoan geintzat elkartu gera, hemen makina bat lagun. Berdin degu eguzkiarekin, ta berdin degu guk ilun. Argi gutxikin ikus daiteke, urretxu zein txuar bat hor mendizmendi, jardun dela da ziurra. Leoi Navarra lortu omen du, ez da azaina laburra. Gure izkuntzaren zat ordea, mingaina dugu gailu. Aspaldi hontan egin aditu, horrek 11 alegin. Antzekoa pasatzen zaidula, gurire hizkuntzarekin. Beti goraka joan behar da, nahi sarrita iristegi. Malagaraia lugan bezagun, da hori bale doria bat. Zaman bideak eta aiea, gure izkuntzak artezan arra. Demokrazia zerri askar.